Kaixo, gaur kohete esperimentua egingo dugu. Lehenengo fairia behar dugu, gero bote bat urarekin, paperezko fletxa bat eta palito hau. Lehenengo sartzen dugu fairian, gero jartzen dugu fletxa uran eta ikusi zer gertatzen da. Kaixo, gaur gaizki eramaten diren produktuak egingo dugu. Lehenengo behar dugu glicerina, pixka bat, gero behar dugu ura, olioa, kolorantea, palillo bat eta bote bat. Lehenengo glicerina botatzen dugu. Gero, ura botako dugu. Eta gero olioa. Eta ikusten duten bezala dago, lehenengo glicerina, gero ura eta gero olioa. Gero botatzen dugu kolorantea. Hiru gota. Eta gero palilloa hartzen dezute eta gotekin eta pomparekin egiten dezute olioa. Eta gero berdea galditzen da goiko partea eta behekoa urdina. Kaixo, gaur nahasten ez diren kolorea esperimentua egingo dugu. Lehenengo behar dugu eskitelak, ura eta platera. Lehenengo hartzen dugu batzuk eta jartzen ditugu.
baloi batean jartzen dugu eskitel guztiak, eta orain ura botatzen dugu. Eta ura iritsi behar da eskitel guztiraino. Eta horrela gelditzen da.